Bueno, bikote, Beli eta Lea eta Beli, naizen elkarteko kideak zarete. Naizen pixkat ezagutzen dugu, baina zuekin zentratuko gara. Lea, noiz esan zenuen, Lea naiz. Uste dut 2020an adera. Bai. Orduan esan eginen zenuen, Bai. baina ziur naiz aurretik ere bazegoela. Bai. Ez? Bai. Zuek ere nabarituko zenuten, zer zegoen aurretik? A ber, nik ez nuen espero. Baina bera bizi denetik izan da neska super berezia, beti ibili da egiten nahi zuena. Gu beti esaten genuen artista izango dela, etxeko artista, bai. Nire esan zian, ama, eseri kontatuko dizut gauza bat. Eta esan zian, pues ama neska naizela. Eta ni harrituta gera, ernekien nola neska. A ber, ni egon naiz bizitza osoa josten soinekoak mozorroak berarentzako. Baina ez nuen espero. Zein da hurrengo pausua? Ze egiten duzue? Ze orduan zenbat urte zituen? 10 bat? 10. Ba, ni esan nioleari, baina honekin zer egiten du, esker nekien nondik hasi, nondik hartu. Eta zen, bueno, baina izango diogu aita eta jokin eta izar hori. Bai, esan zidan, ja, esan guztiei. Eta zen, bueno, pues begira, ezagutzen dut naizen, eta hitz egingo dugu pediatrarekin, eta horrela egin genuen. Bakarrik jakin nahi genuen zer egin. Claro, hemendik aurreraz nola kudeatu edo zer egin. Nola izan zen, gero lagunekin hitz egin behar hori, eta... Ni izan nuen ideia bat, irakaslearekin hitz egin da, liburu bat egin nuen. Zuk liburua? Ipuin bat. Ipuin bat. Bai. Eta kontatzen zuen nola pertsona baten bizitzaren istorioa. Bai. Eta gero izan nuen, hau da nire istorioa, Lea naiz, eta pum. Hori gelan, Bai. ipuina kontatu zenien, historia, eta historia hori zu zinen, osea, protagonista zu zinen. Bai. Eta nola hartu zuten? Ondo, esan da, ez nuen espero txartu hartzea, ze betiako lagunak txikitatik, eta Dena aldeko izan duzu? Bai. Bai, gure historia positiboa da. Baina gizartean, oraindik ere, badaude traba batzuk, ezta? Badaude traba pillo. Zeintzuk adibidez? Batez ere, tramiteekin, bai judizialki, egunean zehar azalpen pilo eman behar dira, ez badaukazu zure nanen izen aldatuta edo genero aldatuta. Beti egon behar zara azalpenak emoten, gero jendea ez daki bere lanean zer egin behar duen. Ze adibidez, lege atera da, baina gero beraiek ez dakite lege hori zelan eraman aurrera. Ezken ez egon behar gara gu gurasoak bultzatzen eta edo osakidetzan. Jo, ikusten dituz aurpegiak edo komentarioak eta esaten duz, ni etorri nahi zona tirita bat jartzera. Ez duzu ezer esan behar, edo epaitegietan hainbeste tramite egin behar ditugula. Jende hasten da, aldizut egin galdera bat? Pues ez, egin zure lana, edo horrelako gauzak. Eta gero, azken garaian badago jendea oso gauzak itxusiak esaten, bai gurasoei, bai beraiei. Aurreratzen ari garen bezala ere, beste alde, bi aldeak ikusten ari gara? Aurrera doan gizarte bat eta gelditzen ari den gizarte bat? Bai, gelditu edo atzeratu esango nukenik. Ze nik uste dute errespeto galtzen ari dela. Eta normala da, zuk ez baduzu lertzen gauza bat, pues ondo dago, ez duzu lertzen, ez baduzu nahi ikasi, ez ikasi. Baina errespetatu. Eta ikusten ari gara nahin jendea dagoela ez dakita zerre edo ez dakizelan bizitzen diren edo pentsatzen dute aldutela esan nahi dutena. Badugu orduan lana egin beharra. Pillo, lan pillo. Lea, nik lantxo bat jarriko dizut. Barra egiten duzu, baina horrekin harremana dauka. Denoi eskatzen dizuet, bizipoza zerk ematen dizuen, bizipoza zer den zuentzat. Jarriko diazu men? Idatzeko jazu, bai, zu.